kluba esan dezake, jode, euskaraz bakarrik egiten dugu prentxaurrekoek. Baina nizate, ja, baina jokalari batek kontratua berritzen baldin badu eta baldin bada prentxaurreko nola esan potente bat, alegile ez ateako dena eta bai, partidu oso importantia da, hiru puntu garrantzitsu eta hori esateko, ez, baizik eta kontratu berritze bat edo baldin bada notizi importante bat, foku guztiak hor daudena, orduan da importanti euskararen erabilera. Bestela egiten dana askotan da, bueno, baina euskaraz ite, zue, jode, kejau bengo, zea, atzu entzen un euskaraz bagarri, ja, baina, eske, prentxaurreko horrek ez dauka edukirik. Ulertzen, dauka hizkuntza bat, baina ez dauka edukirik, eta orduan, trampa horietan ere, nire ustez, jokalari horrek ateatzeana leheno esan deuna, jai, mara, zuzen, nire euskaraz egin nahi, baina nire euskaraz egin nahi dut, nire kontratu berrikuntza etortzeanin, periodistaz betetzeanin prentxa aretoa, eta bada egiten nien, nik esateten horrek, oihartzun bat eta impacto bat eukiko dula.